Gazteak, eta zain gazteak, egun ondan hoi. Bueno, herri kirol erakustaldi txiki bat egingo dugu. Eta boxeo izarrauen eta herri kirolen arteako desafiotxo bat, herri kiroletan. Eta gero behar bada herri kiroletakoak boxeoan bere arituko dira. Ez dakit, hori da asmoa. Orduan hemen egingo dugu hainbat kirol. Hasteko lasto altzatzea, gero urdi eramatea, ingune altzatzea. Boxeo taldeko hieltzu hemen dau, ikustezue profesionala, kriston gizona, handia. Beste aldetik dekogu Eneko amigo, gero Getxo herri kirol taldetik Beñat Amade, Ousman Drame eta Jon Peter Scott. Horia, 3 eta 3. 6 gizon handi eta ikusiko dugu ikuskizun polit bat, eza maila politakoa, eta berehala hasiko da ikuskizun hau, herri kirol erakustaldiakin, eta gero desafio. Prest hauz, prest, aurrera! Ikutu behar dau, goian, polean eta lurrean, ona izeteko. Minutu terdi, 17 altzaldi. Oso ondo. Pueden ser pesos de 85 kilos, en este caso va a levantar un peso de 72 kilos. En 2 minutos. Bederatzi. Txinga bakotzak pesatzen dau 40 kilo, cada chinga pesa 40 kilos. La gente que no está acostumbrada igual, bueno, estos igual sí están acostumbrados al boxeo a hacer con pesos y así. Ousman le va a coger el relevo. No hace falta exprimir al deportista para hacer una exhibición. Vale. Eta bitu da, 6 garren aitera, eta hartuko txanda Ousmanek.